Bideo honetan erakutsiko dizuet ikurraldaketa nola egiten den, bale? Nun egin behar dugu ikurraldaketa? Bueno, beti, bi ikur jarraian daudenean, ikurraldaketa bat egin behar dugu, eta bi ikur horietako bakarra izan behar da erantzuna, bale? Ezin dira behin ere bi ikur jarraian egon. Orduan, nola egiten da ikurraldaketa hau? Bueno, lehenengo jakin behar duguna da, parentesi barruan dagoen zenbakiak bere ikurrarekin, adierazten dula ze mugimendu egingo luken, bale? Orduan, barruan -1 baldin badago, mugimendu hori atzera edo ezkerrera izango litzake. Eta barruan +1 baldin badago, mugimendua aurrera edo eskuinera, bale? Orain ikusi behar dugu, kanpoko ikur honek, ze esan nahi dauka? Bueno, kanpoko ikurrak esaten duena da, positiboa danean egin barruko mugimendua, eta negatiboa danean ez egin barruko mugimendua, bale? Eta honek ondorioztatuko du mugimendu horrek aurrera edo atzera zein izan behar duen. Orduan, lehenengo kasuan, bi zenbakian nago, hemendik hasiko naiz. Bi zenbaki hau badakizue positiboa dela ikurrik ez daukalako, bale? Esaten badiate, egin atzera, nik ze mugimendu egingo dut atzera, bale? Edo ezkerrera. Hemen, berdina da, baina -2 zenbakian da nire abia puntua. Egin atzera, berriro ere atzera egingo dut, bale? Hemen, bi zenbakian nago, bi positiboan, da esaten du, ez egin atzera. Bueno, ez badet egin behar atzera, aurrera egin beharko dut, bale? Edo ez badet egin behar ezkerrera, eskuinera egin beharko dut. -2 zenbakian nago, berriro ez egin atzera, aurrera egingo dut, bale? Hemen berriz, bi zenbakian nago eta esaten dit, egin aurrera. Bale, aurrera noa. Hemen, -2 zenbakian nago, eta berriro egin aurrera, berdina da, bale? Abia puntua aldatzen da. Hemen, bi zenbakian nago, ez egin aurrera. Bale, ez badet egin behar aurrera, zer egingo dut? Atzera. Eta hemen, -2 zenbakian nago, eta berriro ez dut egin behar aurrera, atzera, bale? Aurrera eskuinera da, eta atzera esan nahi du ezkerrera, bale? Orduan, ze mugimenduak egingo ditut? Bueno, hemen jarraituko dut atzera egiten, bale? Mugimendu negatiboak atzera edo ezkerrera dialako, eta hemen jarraituko dut aurrera egiten, bale? Eta ezinbestekoa da pauso hau, tarteko pauso hau idaztea, bale? Ni esker.